Gernika-Lumoko udalak bere erakargarritasun turistikoa indartu dau goranzko uda bategaz eta Astrako aire kontrako babeslekua ereki du. Garagarrian eta abuztuan 17.400 bisitari baino gehiago izan dauz turismo bulegoak, 2024an baino 7,1% gehiago. Gernika-Lumoko turismo bulegoak balantze positiboagaz itxi dau beraz garagarria eta abuztua. Esan bezala, 17.400 bisitari artatu dauz, iazko aldi berean baino 7,1% gehiago, eta kopuru absolututan 1.441 pertsona gehiago igaro dira udal zerbitzutik. Euskadi osoak udan bizi izan dauen goranzko joeraren isla da, eta hazkundea batez be estatuko gainerako herrialdeetatik etorritako bidaiariek osatu dabe. Madril, Valentziako erkidegoa eta Andaluzia dira autonomia erkidego nagusien zerrendaburuak eta guztira 953 bisitari gehiago izan dabezela azaldu dau Gernika-Lumoko udalak. Fluxu horri nazioarteko turisten eta Euskal Herriko hainbat lekuetatik iritsitako txangozaleen gorakada txiker bat gehitu behar jakola ere gaineratu du udalak, eta oroimenerako gune bihurtutako babeslekua kopuruetatik haratago udak garrantzi handia izan dauela azaldu dabe. Astrako aire kontratu babeslekua publikoari edegi dute hain zuzen ere. Simbolismo historikoz betetako guneak 3.232 pertsona hartu dauz dagoeneko inaugurau zenetik. Babesleku hau baliabide turistiko bat baino askoz gehiago dala azaldu du Gernika-Lumoko udalak, memoria eta kontzientzia kolektiborako leku bat dela gaineratuz, edegitasunagaz, bakearen kulturagaz duten konpromisoa indartu nahi dabela azaldu dabe Gernika-Lumoko udaletik, eta bisitariei historia, emozioa eta gogoeta batzen dituen esperientzia bat eskaini gura deutsiela azaldu dabe. Nerea Revuelta turismo zinegotziak jakinarazi du hau guztia. Urriaren amaierara arte egongo da zabalik aterpe hau, astelehenetik barikura goizez 12:30etatik ordu bat terdietara. Txanda bakotxean 35 lagunentzako lekua egongo da. Eta sarrerak www.gernikainfo.eus webgune ofizialaren bidez baino ez dira erreserbatuko Gernika-Lumoko udalaren arabera. Revueltak harrera ona izan dauela ere ospatu dau. Erantzunak euren itxaropenak gainditu dituela azalduz, Uribilduaren kultura eta hezkuntza eskaintza zabaltzen jarraitzera animatzen duela esanez, eta bultzatu nahi duten turismoa pertsonak Gernika-Lumoko historiagaz eta laikotasunagaz lotzen direnak direlako. Datu horrek ikusita eta proposamen berriak finkatuta, Gernika-Lumo Euskadiko turismo kulturalaren erreferentzia poloetako bat dala aipatu dabe eta bertan zifrekin batera iraganera begiratzeko konbitea egiten dabela esan dabe, oraina ulertzeko.